Kaixo, nire supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete. Gaurkoan nahi dizuen lagundu, nola azaldu ume batei, edo helduei ere bai, zer dan TDAH eukitzea, bale? Agian bera bertan edo gelakoren batek dauka TDAH, ezta? Beraz, nik esango nuke dala gure garuna dala hiri handi bat bezala, bai? Kotxe batekin jun behar deu, bai errepidetatik, semaforo daude, trafiko seinaleak daude. Ze pasatzen zaie TDAH daukaten garunei? Agian pasatzen zaie, seinale trafikoak tokiz aldatzen direla, edo semaforoak estropatzen direla, orduan ezin dute helmugara iritsi, bai? Eta orduan ulertzen dute ez dela umearen jarrera, ez da umearen motivazio falta, baizik bere garunak ezberdin funtzionatzen du. Eta horrela empatia gehiago erabili dezakegu eta gehiago ulertu eta lagundu ume hauei, bai? Gauzak pauta sinpleak eta argiak emanez. Eta noski emozioak kudeatzen lagundu behar diegu frustrazio hori gero eta gutxiago izan dadin. Ados, agian horrela hobeto ulertzen dugu dano. Bale? Animo handi bat!